Festarekin segitzen dugu Euskal Herri Irratian, izan ere gaur Patxilarraintzar ikastetxe publikotik bisitan etorri zaizkigu lehen hezkuntzako bigarren B mailako kideak, aurrak, lagunak eta jarraian haien aurkezpenak eginen ditugu. Bigarren taldearen bigarren erdia etorri zaigu orain eta esainen dituzue zuen izen eta abizenak. A ber, hasizu. Oier. Oier ze abizen duzu, Oier? Liberal. Liberal, osongi. Usue. Etxandi. Aritz San Roque. Xavier Bailón. Aroa Ereño. Arrate Lasaosa. Beñat Aznare. Amaya Biurrun. Ano Martínez. Ikatxo Oroz. Aron Cabalgante. Ander Macaya. Ederki egin duzue, oso ongi egin duzue. Bueno, tira, badakizue irratian albisteak, notiziak kontatzen ditugula. Bururatzen zaizue azken egunotako notiziaren bat, albisteren bat, berriren bat, Amaia? Derrumbatu zen etxe bat eta ari dira bilatzen jendea etxe horretan behitiko. Oso ongi. Egon zen Ekuadorren terremoto bat, lurrikada bat, eta oraindik pertsona bat bizi zegoen. Bizirik zegoen, Xavier? Esplotatu zen autobus bat. Bueno, oso ongi, ikusten du kontrolatze duzuela, hanek ere zerbait esan nahi dugu. Egon zen terremoto bat ere Japonen. Japonen ere, bai, baina esan dute Ekuadorren, orain Japonen. Arrate. Bale, ederki, oso ongi ari zarete, zenbat kontrolatze duzuen. Aizu eta badakizue, irratian batetik albisteak daude, eta bestetik musika. Ze musika gustatzen zaizue zuei? Rock! Rock and rolla gustatzen zaizu zuri, oie? Rock, denei rocka. A ber, eta atzuri ez, baina? Niri bai! Mexikanak, gustatzen ezkizu zeu. Eta zuri kamaron, ze polita den kamaronen musika. Ikaragarria da. Niri Shakira. Zuri Shakira. Eta ze egiten duzu Shakiraren kantuekin? Esan diate patioan eta ibiltzen zarela, ze? Dantzatzen. Koreografia kantatzen. Eta ordan esan duzu kamaron, eta esan duzu mexikar kantuak eta rock. Scorpions! Ostras, heavya, orduan, hori roka baino gehiago da, oso ona da, Scorpions taldea, oso ona. Niri gustatzen zait Metallica. Metallica, horiek ere heavyak dira. Ze musika gogorra, aizu eta enekantak ezagutzen duzu? Niri bai, ni badakit bai. Eta ere gustatzen. Animalia. Bai, hori da. Oianean badoaz animaliak, ez da, enekantakena. Eta ere, Sweet California. Sweet California. Niri ere. Aizu, musika pilo bat kontrolatzen duzu oso ongi. Bueno, eta esan didete, ikastolatik ekarri dituzuela zenbait gauza prest guri kontatzeko, ez da, itziberrekin. Bai! Nondik hasiko gara? Norekin hasiko gara? Aronekin. Venga, Aron, edo ze? Ez, Aron. Zer da, asmakizuna, Aron? Oso ongi, venga. Aurrean biribil eta atzean biribil, gainean eseri eta hankei eragin. Zalditxo baten gainean bezala zen abil. Ederki, Aron, oso ongi, zer da? Badakizu zer den, asmakizunaren ere? Bizikleta! Oso ongi, ederki, zein da horrengoa? Ez nik. Ikatzek eginen digu orduan. Jende guztiak ikusten du, jende guztiak hartzen du, sekula ez da gastatzen, sekula ez da itzaltzen. Eguzkia oso ongi, kuadrilla. Hanek zerrio, itxoin, hane, mikrofona eroriz. Txokolate kolorekoak. Beroarekin bigunduak, labeberan badaude dirudite etxaperoak. Zer da? Kastainak, oso ongi, ederkiari zarete. Besterik geratzen zaigu? Ni. A ber, Amaia. Txistea. Gizon bat begiak minberaturi zeukala eta zendagilearen gana joan zen. Zendagileak esan zion, ez duzu betorekorik beharrik, azenaria eskoian behar duzu. Azenaria da begientzat remediorik onena. Eta zuk nola dakizu hori galdetu zion mutikoa zendagileari. Ozerraz, zuk ikusal duzu inoiz ezuntze bat betaurreko dunik? Besterik, usueko adu zerbait, ez? Asmakizuna. Hitz egiten du eta ez du arnasarik hartzen. Abesten du eta ez du espainik mugitzen. Zer da? Irratia! Oso ona, oso aproposa gainera. Geratzen zaigu besterik, Aritzek zer du, venga. Egin mikrofona honetan. Txistea. Oso ongi.
Aita handia egiten naizenean amonarekin eskonduko naiz. Baina semetxo, nola eskonduko zara? Ba nire amarekin eta zu eskondu ziren nire amarekin. Oso ona, oso ona. Bueno, tira, eta esan didate, lehen Felipe Uriarterekin egon gara, ez du ikusi grabazio honetan, baina da, Everest mendira munduko mendirik altuenera igozen lehendabiziko euskalduna, berarekin egon gara. Abestuko diogu kanta bat, esan didate, ekarri duzuela oso kanta proposa. Itxo, nik esanen dizuen noiz hasi. Venga, beraz, Felipe Uriarteri eskenita, oda Everestera igozen lehendabiziko euskaldunari eskenita, ikusi mendizaliak Patxi Larraintzarretik. 1, 2, eta 3. Ikusi mendizalean, basoetan zelaia, mendito etorpainea, igo behar dugu, ez nekea, ez da bide txarra, gora, Euskal Herria, Euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Ederki egin duzue, txalo, egin txalo, merezi duzue eta oso ongi egin duzue, benetan esate dizuet, beraz, amaitzeko esan dugu gora Patxi Larraintzar ongi iruditzen zaizue? Venga ba, 1, 2, eta 3. Gora Patxi Larraintzar!